Ongi etorriak M saiora, berriz ere, bigarren denboraldi honetan pixka bat gaia zabaldu nahi izan dugu, edo behintzat amatasunan eragiten duten beste ideia batzuk uztartu nahi izan ditugu, edo kontestua egin, azken finean komunitatea gea, eta komunitatean gertatzen diren gauzak gure hasiera ere ez hitzeko modua baldintzatzen du. Hortaz, gure inguruko eta Euskal Herrian referenteak diren pertsonak ekarri ditugu. Eta gaurkoan ere bai, gai potolo bateri heldu nahi diogu. Gai potoloa bada ez luke behar, baina egia da, azkeneko, azkeneko garaian porno generazioa, ematen diren berriak, noziaren iragarkia, pornografia estatu espainolan orain pornografia ikusteko baldintzen inguruan, 3 egunetik behin badugu sexualitatean, sexualidadean esteko moduaren inguruko, eztabaida edo hitz egin behar hori, ez? Larritasunetik, askotik, beldurretik gehienetan, baina nola uztartu, gauza horren naturala eta gure bizitza jaiotzetik heriotzaraino zeharkatzen gaituen gaia, modu kritiko kontziente batean. Baina hori, gu galdetzen dugu, baina Iruki Larrosan badaramate denboratxo bat, horreri buelta ematen, badituzte datu batzuk eta badituzte esperientziak eta oso interesgarria iruditzen zitzaigun, baitere gu geu hausnarketa egiteko, baina ere ondorengoei kiko lanabesak izateko edo. Horretarako, bergatik, ongi etorri bai. Mi esker. Kaixei bai, Ibai Fresnedo Moreno. Gai potoloak garri dituzu, Dubera liontan. Gai potoloak. Saiatu gara laurbiltzen eziketa sexualan gaia modura, baina ez dakit. Ikusiko dugu nondik nora jotzen dugun, nondik tiratzen dugun. Baina, pixka bat, hainarak zioen bezala azketan malez edo, azkeneko esango nuke pandemia ostetik bereziki ez, gondala hor boom handi bat, eta hori bereziki aipatzen zuen generazion porno dokumental honekin ere ez, asko areagotu zena, jarri du gaia oso pilpilan, eta berri ere fokoa pandemiakin gertatu zen bezala, nerabengan, belaunaldi gazteetan, arazoa horrez, oso kokatua bezala, egitekin izun lehenengo aldera ez, edo uste duzu gaur egun nera behizatea orain dela 10 urte baina zailagoa dela? Enuke esango nuke, historikoki beti egon dira hor faktore konstante batzuk, esan nera bezaroan badodelako ez dago horriola intrintzeko batzuk, esan identitatearen garapena, autoritatearekiko nolabaiteko jarrera anti-autoritario bat, independentzia, autonomia horren nahia horren borroka, eta inkluso zaurgarritasuna zentzu askotan, ez? Lan ere muan, igual ez zain nerabe, baina bai gaztea garenean eta bar, eta bai orokorrean beti daude hor faktore nahiko konstanteak. Gero bai egia da, azken belaunaldi hontan badaudela beste faktore batzuk, dala batetik digitalizazioa eta horrek ekarri duen guztia, ez? Eta pornoaren gaiarekin nola baituz tartuta hortik ere alarma asko piztu dalako. Bai egia da, digitalizazioak gauza oso positiboa ekarri dituela, gainera pandemia aipatu duzu ez, COVID-19 pandemia. Hainbatean sare sozialek badaukate alde oso positibo bat, eta konektibitatearekin lotuz gazteek badaukate sareak sortzeko beste modu bat, ez? Askotan kritikatu dezakegun modu hori, seguraski sare horiek gure idiosinkrasiatik kanpo, ez? Joaten direlako edo oso modu globalizatuan eraikitzen direlako bai, baina beste kanal batzu daude ere bai, eta gazteek ere behar dituzte. Ze pandemia aipatu dugu, baina pandemiaren ondorio larrietako bat, eta ikusten egara eskoletan, eta lokorrean kalean da gazteen osasun mentala ere bai, ez? Zenbateko antziadea dakaten, depresioa ere bai, suizidioaren gaia hor dago ere bueltan. Orduan, sarek ere balio dute, segurazki eskolan egunerokoan, taldearen parte sentitzen ez dien horiek edo araua jarraitzen ez duten horiek nolabait, sare
alternatibo edo paralelo batzuk sortzeko, ez? Baina aldi beran bai, alde negatibo bezala, bueno, orain arte gure belaunaldian ere bai, hau ere badala gure belaunaldia, bai? Bueno, bizi genituen hainbat indarkeria traslatu egiten dira, ez? Mundu digital horretara, eta bueno, hor badaukagu beste erronkatxo bat, nahiko potentea. Orduan, bueno, dena nahastu egiten da, baina nuke esango zailagoa edo errezago. Nik uste dut nera bizatea beti dela zaila, bizitza zaila dalako, bai? Beti izan da, ez? Beti izan da, bai. Zaila horitu dut, beste gurean zurekin hitz egiten, ez? Hain esatetzea, claro, eske, orain oso errex, bueno, errex bai, kritikatzen da, baina esatetzen, claro, gu digitalizazio maila hortan bizizan bagina, ez? Auskalo guk nola kontsumitu izanen genuen. Claro, nola ez dugun zerrekin konparatu, ez? Osea, askotan oso modu errexan egiten dela kritika, eske ze pasada, alerta edo botoi gorria pizten dugula, baina ja, eta gu edo orain dela 50 urteko nerabek zerein izanen zuten ekosistema hontan, ez? Eta izan ere, esango nuke, heldu ez dela bai, erronka dazkagula zentzu hortan. Ez? Twitterren edo X hortan dagoen indarkeria ligatzeko aplikazioetan zenolako dinamika toksikoa geratzen ditugun helduok bai. Erronka daude adin guztietan, ez? Gauza da, lehen aipatu bezala, fokoa jartzen dugula nerabengan edo gazteengan edo aurrengan heldukeriatik egiten dugulako, helduzentrismo horretatik egiten dugulako eta paternalismo horretatik, ez? Eta hainbatean sanoa izan daiteke, zaintzaren izenean, ez? Gabiltzarako hazkuntza prozesu batean bidelagun izaten behaiena eta bar, baina bueno, hor sartzen da bai tarteka kontrola, sartzen dira beste elementu batzuk eta adi egon bergea zentzortan. Ze erortzen gara oso modu errazean beldurraren kulturan, alarmismoan, kezka estremo batean, ez? Eta hori ere ez da bate esanoa. Eta zuek pixkat kontaktuan zabetela eta nerabeekin, eskoletara joatezate, prozesuak garatzen zeberekin, ze emezu ikustuz, seksualitateri dagokionan zer da jasotzen egian nerabeak gaur egun? Nik uste, azken hamarkadutan nahiko orokorra izan dela, industrializazioaren ondorioz eta kontsumaren kulturaren ondorioz, ez? Nola kapitalismoak berak kontsumoa sustatu duen produktuen sexualizazioaren bitartez, ez? Eta nola gaur egun, edo zer gauza saldu nahi digutenean, beti dago kutsu erotikoa hor atzean, ez? Oso modu simbolikoan, sotilan, eta bar. Eta nerabek ere hori jasotzen dute, ez? Edo zer gauza nahi dutenean erosi, edo dena delako hori, edo sare sozialetan ikusten dutela, oso presente dago erotismo hori, edo kutsu sexual hori. Baina, karo, aldi berean, tabu bezala ikusten dugu sexualitatea gaur egun ere, ez, oraindik ere. Orduan, nahiko mezu kontrajarriak, aldi beran bai, nerabezaroaren, ez, faktore horiek berriz ere hartuta. Behaiek nahi dute heldu izan, ja badaukate aktibitate sexual moduko bat, nahi dute experimentatu. Bueno, behi dakate, 5. martxa sartuta, ez? Eta nahi dute experimentatu, baina gabiltza pixkator, ez, balazta sartzen. Kanpotik, ez, heldu bezala. Orduan, jasotzen duten mezua da. Aske bizi, bai? Baina depende zertan. Ez? Erabakiak hartu edo ikasi behar duzu erabakiak hartzen, baina depende zein arlotan. Ez? Etengabe mezu kontrak jarriak eta sexualitatean bereziki esango nuke. Ez? Ze bai da prebentzioaren inguruko, bueno, hezkuntza beti egon dela oso presente, sexualitatearekin lotuta, ez? Kondo jara bilabarretzu eta kizer, hori da konstante bat, ez? Eta hori bai sustatu egiten dugula, eta hortik ere nolabait sustatu egiten dugula neraben artean nolabaiteko aktibitate sexual bat. Ze azkenean ari gara nolabait hori indartzen, ez? Badakit aktiboa zarela sexualki, arrisku bat egon daitekela, gero kondoia erabili edo dena delakoa erabili, ez? Baina aldi berean, gabiltza beste aspektu batzutan eta pornografia kasu, nolabait mezu kontrajarriak ere bidaltzen. Eta plan, erabea daude. Eske nik pixkat hori ez, sentsazio dauka dela, pixkat hipokrita gadela. Gaur egun, pixkat oso ez. Eta lehen ite dela, fuerte ite dela, baina ja gara milenialak izaten hasi gira nerabe hoien ez, guraso, eta milenialak sentitu gara gauza asko puskatu, sortu, asmatu ditugu, ez? Oso modernoak sentitzen gauza askotan, baina gero hori ez, badagoela heziketa sexual falta bat ikaragarria, baina azteko gure burutik, ez? Osea, guk oraindik ez dugu normalizatu, ez dugu naturalizatua sexualitatea hitz egitea modu aske eta
ez? Lasai edo sano batetik, baina gero nahi dugu gure seme-alaben ezieran, ez? Ba, hori horrela izan da dira, eta claro, gero egiten duguna da berriro delegatu edo ez ikusiaren egin, ez? Abestruzarena. Eta hori ez menzu kontrajarria normal, oza, gaude pixka turuleta denak hemen, ez? Eta orain galduta bezala, ez? Nahi dugu, ez dugu nahi gure gurasoek egin zuten egin, nahi hori, baina ez dakigu ere oso ondoen egin, zeguk ez dugu hori barneratua. Hori da. Orduan, eta hori eta sortzen da, ez? Gero, generazion bono, eta denak eskuak burura, ez? Eta, baina eska igual arazoa ez dago, oza, hori da ondorio bat, azkenean, ez? Baina... Hori da. Guk beti izaten dugu, ez? Ez dala bakarrik sexua. Dala drogen kontsumua, edo alkoholaren kontsumua, edo foka beti jartzen dugu drogetan, o alkoholan, o sexuan, ez? Baina joan behar errora, ez? Baina liberean ari garen hartzen, munduko emakumeen euneko 70% egotea lorazepam, edo diazepam, edo drogatuta etengabe antsiadearen izenean, ez? Orduan, hor dago kontrajarria den mezua, ez? Eta nik uste, batez ere, helduok dakagula hemen erronka nagusia. Jartzen dugulako beraiengan ardura, ez? Gure interesen alde. Ez dugulako onartu nahi, zein dan gure motxila propioa, bale, milenialak geha, baina igual dio aurreko belaunaldian boomerren kasuan igual, inbar dugu revisio bat, eta jakin, eta kontziente izan, zein dan gure eredu sexuala. Oraindik ere, gaur-gaurkoz, hegemonikoa den hori, ez? Eta nola oinarritzen den eredu reproduktibista batean, eta horrek ze ondorio dauzkan. Eta horien artean dago koitozentrismoa, genitalizazioa, eta hori guztia, ez? Eta ulertzen dut pornoa maigaineratzen dugunean kezka agertzea, zegia da, kezkatzekoa izan daitekela, bai? Baina juten gara, nola baiteko eztabaida polarizatuetara, eta hori ez da bat ere interesgarria, oso simplista da, eta ez goaz errora, ez? Eta hau aipatzen dut, porno alde batera utzita, guk lan egiten dugula gurasoekin astero, esango nuke, beti galetzen dute, ez? Batez ere, LH-en dauden aurren gurasoek, ez? Ze gertatzen da, nire semea edo alaba edo dena delakoa jolasten bada, jolas erotiko batera eskolan, ez? Sartzen bada beste aur batzuekin ez daki nora, biluztu egiten dira, eta elkarri kutu, eta ez daki zer. Hori kezkatik bizi dute, benetan horren atzean daukaten beldurra delako, aber praktikatu egingo duten edo ez, koitua. Eske aurrek... Behien garapen sexuala kontuan hartuta, aurrak ez dira kapazak praktika horietara salto egitera. Ez daude prestatuak. Aber, salbuzpenak beti ongo dira, hori argi dago. Baina beti gelditzen gara salbuzpenetan, eta salbuzpen hoiek norma bezala hartu, estandar bat sortu, eta estandar horretatik ja ulertu aurren sexualitatea, edo gure kultura sexuala, edo nola ez ziberko genituzke aurrak. Baina ez diegu uzten. Txiki-txikitatik ja experimentatzen, begirada heldu zentrista horretatik egiten dugulako interpretazioa, ez? Eta gure beldurra bada, koitua praktikatuko duten edo ez, hor dago arazoa, zergatik guk ematen diogulako kutsu hori, eta guk lotzen dugulako sexua koituarekin. Askoz zabalagoa denean, ez? Horban, bueno, guk daukagu hor ardura. Ez, hor dago beste, horrendikan kriston... Bai, arazo duguna, horrendikan uste dugula sexualitatea soilik dela gure etapa hori da, ez? Ja, koituak izate dituzun garai hori, baina horrendik ere kostatzen duela asko ulerte izaki sexuala garela, jaiotzekaren momentutik hiltzen garen arte, eta sexualitatea askoz mundu zabalagoa dela, aurrak sexualitatea bizi dutela, inkluso adineko pertsonak ere, ez? Horre badagola presuntzio bat, sexualitate presuntzio bat adintarte batzuena oso handia, ez? Eta zena nola, horrera egiten dugu presio moral edo hezkuntza horregatik ez ikusiarena, eta horrek nola ez dakigun ondo kudeatzen edo kokatzen, hori ez da existitzen, ez? Nire iruditu zait interesgarria ere bai, feminismoaren ikuspuntutik edo, ez azkenean eszepzio hori norma eta nola kutsatzen gaituen guztiak, ez? Zen erasoen zeran baitan bizitzea sexualitatea, beldurraren baitan bizitzea sexualitatea, ez? Zen justo anekdota, baina inguruko herriko eskola batean neska bat sartu eta beste bi mutil berekin. Eta begira da, ez? Eta azkenean da, erasoaren beldurretik, erasotuan neskak nola kudeatuko duen hori, nola manejatu, nola sortzen da, bueno,
gatazka handia, eta kero, azkenean ez gaude zituak gurasoak hori manejatzeko, eta orduan, Ez da, batez ere sortzen da blokeo pedagogiko potolo bat. Zan dut, horre, ez, Nerea Barjolak idatzi zuen mikrofisika sexista del poder liburuan, nola Alcacerren kasuarekin, horren ondorioz, izuaren kultura nola garatu dan, ez? Gure gizartetan, gure kulturetan, eta nola pedagogia izu horretatik egiten dugun, ez? Baina eski izua eta debekua dira paralizatzailea, dira blokeatzaileak. Ez dugu ezera aterako hortik, ez? Atera dezakegu, ez dakit, bizipen bat, atera dezakegu zerbait oso zehatza, baina ezin dugu ezarri tabula rasa moduko bat, salbuespenetan oinarrituta, edo eraso zehatzetan oinarrituta, ez? Horrek ez du esan nahi erasoak ez daudenik, evidentemente indarkeria sexuala hor dago. Bai? Baina pornografiara bueltatuta, aurreko azaroan 25ean Emakundek atera zuen kanpaina hortan hor jartzen zuten azpimarra. Bai? Hau da, zure semeak pornografia ikusten badu, izango da, erasotzaile potentziala izango da. Eta hori grabea da. Hori oso grabea da. Ze batetik mezu horrek esentzializatu egiten du areta gehiago generoa bera, esan nahi dut, neskak edo emakumeak ulertzen ditu gizaki puru, garbi eta asexuatu bezala, desioari gabeko pertsona bezala, eta gizonak edo mutilak asuntan, berdina, ez? Dia erasotzaileak berez, testosteronagatik, eta direlako oso aktiboak sexualki, eta ondorioz pornoa ikusita, ja, gainera erasotzaileak izango dira, ia denak. Ostia, hori arriskutsua da, oso arriskutsua da. Ze horra eritzea, ja, nola egiteko sententzia bat maila gainean jartzen, ez? Eta aurre ikusten, pornoa, porno guztia gainera dela txarra eta hola gaude gaur egun, eta Irukilarosatik gabiltza azken urtean, kasi Emakundek egindako kanpainaren atzetik juten, pixkat hor sortu diren korapio horiek askatzen. Ze hor kriston korapia sortu da, eta alarma hortik etorri da. Ez? Baina gero aliberan ez ditugu zalantzan jartzen industria kulturalek orokorrean sortzen dituzten produktuak nerabei begira. Eta nik beti esaten dut, ezin dugu pentsatu nerabeak doazela zinemara beldurrezko pelikula bat ikustea, eta aterako dienik denak labankadak ematen kaletik jendeari. Ez? Edo ezin dugu pentsatu, ez dakit humorezko pelikula bat ikustea doazela, jo que se, 8 apellidos baskos, hor norbaitek kritika bat egiten du eta esaten du, eske debekatu behar ditugulako pelikula, ze gero gure gazteak izango dira xenofoak, arrazistak eta jungo dira marokearren kontran. Eske pelikula horiek dira oso estereotipatuak, dira oso txunguak, zentzu hortan, kulturalki eta arrazak ere daukionez, ez? Baina ez dugu hor jartzen, fokoa, jartzen dugu bakarrik pornografian. Da holako sexua tarteko. Da horrek ja eramaten gaitu beste faktore batera dela, gure gizarteak daukan sexufobia sakon horretara. Eta da, sexufobia moral sexual batetik datorrelako, ez? Eta bai, daukagu hor modernitatearen izenean nolaiteko postura bat edo jokabide batzuk edo jarrera bat, jokabidea baino, nahiko ireki ezan etekera sexualitatearekin, baino gero fobia diogu sexuari egia zen. Estatu Batuetako zinemetan eta hola, sexualidad, ez da, behin ikusten sexu harreman bat, ez? Osa, sexualidadearekin oso, eta beste gauza guztiekin da erokeri bat. Oso esplizitua direla gauzatzeko eta hortan. Eta sexualidad inoiz, ez da titi bat ikusiko, Bueno, izan ere hori, barkatu, hori xamar nuen, pelikula romantikoetan agertzen diren sexu harremanak, evidentemente dira oso hetero arautuak, eta oso koitalak, ez? Eta izan ere, ezabatu egiten dute, gorputzak dakan erantzuna, erantzun sexuala, esan nahi dut. Segundo batetik bestera, batean, gizonaia dago tente. Segundo batetik bestera ja, penetrazioa dago. Osea, hor, ez dakigu ze gertatu dan gorputzean, baina ez dago prozesurik, ez? Eta gainera, kondoiaz da gertzen inon. Ez da ikusten ere, hola, keinua egiten denik, ez? Orduan, pelikula horietan ere, inkluso, ez, generoen artean sortzen den dominazio, sumisioaren logika hori, eta nola reproduzitu egiten den, eta nola batez ere neska gazteek ikusten, ez mutil gazteen kasuan pornografia ikusten dutela baizik, eta pelikula romantikoetatik neska gazteek ikusten duten eredu hori gero nola trasladatuko dute egunerokora, ez? Hor ez dago kezkarik, niretzat hor ere egon barko luke kezka.
Ze gauza sutilen bitartez eta ez bereziki esplizituen bitartez, pornoaren kasuan, barneatzen dituzte alik eta modu errazagoen balioak eta jokabide batzuk ez dituztenak pentsatzen edo inkluso kritikatzen ere egiten. Orduan, igual ni aju naiz, baina... Ez, eta baina egia da, bueno, akaso ez dute, ez ere jungo pelikula, indarkeri pelikula bat ikustera eta baina kulturan badute, osea gure buruan badute eragina, produktu kulturalak badute eragina gurean. Orduan zer nolako pornoa beharko genuke. Zeren porno industriari kritika egitea. Noski. Osea, ez zalantzari gabe. Era bat. Orduan zer... A ber, nik uste dut pornoaren industria, bueno, ezin degula industria cinematografikotik kanpo utzi, esan nahi dut, dia pelikulak, azken finean, ez? Eta instituzioek bai finantziatu egite dituztela pelikula normalak edo ez pornografikoak, ez? Claro, ez badago inbertsiorik, eta hemen igual sartzen naiz en un marronazo, baina esan nahi dut, pelikula pornografikoen atzean dauden produktoreek eta laguntzak ere beharko lituzkete, buelta bat emateko. Osea, esan dut, industria pornografikoan ez dela bakarrik eredua bera, baizik eta langileen lanbaldintzak, gidoilarien iruditeria hori guztia, osea, gero, eta inkluso zerk saltzen duen, eta badakigu zein dan eredua, ez? Eta bai dela oso bortitza edo dena delakoa. Baina nik uste hor inbertsio bat beharrezkoa dela. Laguntzeko eredu normatibo eta violento eta matxista horretik kanpo kokatzen diren pornografian dauden produktoreak laguntzeko inbertsioa beharrezkoa da. Ze horrek lagunduko luke ere bai, beste motatako pornografia bat sortzen. Ze pornografia feminista sortzen duten horiek ez dakate finantziaziorik. Eta ez dakate, are gehiago, ez dakate industria pornografikoaren babesa. Orduan, ezin dute aldatu iruditeria pornografikoa, oso zaila da. Eta zergatik da zaila, baliabide falta dagoelako, batetik, eta bestetik apostu falta industria barruan. Kapitalismoa hor dagoelako. Eta evidentemente, zerk saltzen du. Eredu, matxista, sexista eta dominazio eta sumizio hortan oinarritzen dena. Basikamente. Alternatibak egon badaude, bai, baina ordaindu behar dira. Zergatik ordaindu behar dira? Finantzatu behar direlako. Eta horregatik kobratzen gaituzte, baina nik pornografia feminista ikusten dut, eta ordaintzen dut. Baina Netflix ordaintzen duan bezala, Zan nahi dut, hor Netflix ordaintzeko kapaza gara, eta ez dakagu arazo etikorik, ez? Baina beste gauza batzutara, batzuk ordaintzerak orduan beharrezkoa da. Nola egiteko apostu bat, zentzortan, eta, bueno, hori litzateke moduetako bat okurritzen zait ez dakit, Bai. Ez puntu zaila, ez? Aipatzen egin lehen, hori, nola non bilatu oreka hori, ez? Zaitzegin behar da, eta pornon sari, ez? Eta eskoitzegin dela, baina pues, ze bideo diren ikusinak azken urteetakoak, eta grupalak, eta bortxaketak, eta hori sortu gabe, ez? Alarmiso esaten genuen, beldurra areagotu gabe, eta berriro ere azkenean horrek dakan ondario txarna da, nesken gan erortzen dela berriro ere ardura, kulpa, ez, eta hor non kokatu, nik uste dut bai itzik mar dela datutaz, eta gaur egun egiten den bezala itzik mar da salaketetaz, jarri behar da mai gainan, baina horrek berriro ere ez, emakume hongan edo nesken gan motxila areagotzeko nahirik gabe, ez? Beste egunen elkarrekin hitz egiten nuen, eta nik uste dut, pixkat zalantzan jartzen ez, nik uste dut gaur egun, beldur gehiago bizi duela nik kaletikan, konstienteago nahizoko eta informazio gehiago manejatzen duela, baina konstienteagoa nintzen gazteagoa ez, nik uste dut askeagoa sentitzen nintzela. Bai. Osea, dela oso kontuz ibilik barreko eremuak ez, nondik eragin dezakegun zerbait positiboa edo ez, eta gai honekin bereziki ez, osea, gaudela oso ongi jakin gabe nondik jo. Bai, osea, neskak aipatu dituzu, eta gaur egun nerabeak oso kontzientziatu daude. Osa nahi dut, porno mainstream industrial hori kontsumitu arren, badaukate guk espero dugun, baino askoz pentsamendu kritikorako gaitasun gehiago
gu pentsatzen duguna baino, ez? Eta horre berria ikasgelak dauka infografia oso argigarri bat, ze pandemian aurretik 2019an Save the Childrenek atera zuen informe famatu hori, pornografian inguruko estatu mailako eta bar, hor datu pilo bat atera ziren. Karo, komunikabietatik atera ziren lerroburuak izan ziren sentsazionalistak, nahiko sentsazionalistak, oso amarillistak, ez? Baina gero daude oso datu interesgarriak, eta datu egin artean ikusten da nerabeek kontsumitu egiten dutela pornoa, bai, egunerokoan, bai, genero arrakala ere badagoela, evidentemente, bai? Baina gero, galdetu egin zitzaienean, pornografiak betetzen dituen behin espektatiba sexualak, 50%ak erantzun zuen tarteka. Bai, eta ez. Galdetu egin zitzaienean, pornoan ikusten dituzten harremanak berdintasunean oinarritzen diren 80%ak ezezkoa erantzun zuen. Eta inkluso galdetu zitzaienean nolako rolak usain zaizkien pornografian ikustea 70%ak erantzun zuen hierarkiarik gabeko harremanak. Orduan, hor da datu batzuk eta importanta dira, ze argi dago feminismoak eta feminismoaren boltan gauden profesionalak egon garela urte asko, ez? Autodefentsa feminista lantzen, agentzia hori alduntzea, ez dakiz zer, eta ja ari gara frutu horiek nolabait jasotzen, eta nesken kontzientziazioa pornoarekiko eta beste bat gaiekiko oso potentea da, baina mutil gazteengan ere nolabaiteko ondorio positibo batzuk egon dira, eta baitu lehen hasi garela, ez hitz egiten, ze alde dago orain dela 20 urte, eta gaur egungo, ez, nela bezaro horretan, nik uste badagoela kontzientziazio pixkat gehiago, eta, bueno, hortxe dago. Eta hori ere aitortu behar da. Ze alarmismoa... Gutxi hitz egiten da... Gauza positibo horietaz, ez? Bai, ez beti azkenean ateratzen diren gauzak dire oso deigarriak eta txarrak, ez? Normalean. Beti. Bai, esan duzuna, adibidez, genero arrakala badagoela, baina gutxitizonen niretzate, izugarrizko, esan nahi dut, nire garaian neskak ez genuen, nesken artean ere hitz egiten, ez da masturbazioaz, eta nahi batzen nuen, horitzen dut lehenengo aldia osartu ginela, mozkorrak hortaz hitz egitera, ez? Eta aldiz mutilen artean oso modu naturalean, eta hortan enbidia, ez? Puntu bat, jode, zagatik neskak, eta bueno, hortan nik ere badu pertzepzio bat, belaunaldi gaztetan hori pixka lausotzen, neskek hausartze dela, eta inkluso neska mutilen artean hitz egitera sexualitateaz. Baina negia da, aldi berean, nerabekin eta horrela neskekin egon da, beldurraren kultura ere nahiko barneratua dute, baina entzuk esan duzuna lehen kaleetan ibiltzearena, edo beldurra eta kulparena, badiru, argazkien kontuarekin eta ni horren bidaltzen baduten ere argazki bat, nire buruaz beste nuke, ez? Daude, ezen, karo, hori dena azkenean, beraietaz hitz egiten ari da komunikabideetan, beraiek ere ikusten dituzte, zer gertatzen den, zer nola, zer horretan guztian da, ez, bueno, zu bizi zure sexualidadea modu naturalean, gorbutz bat bilusik dago kasu endaiak ondartzan, lasai, zer gari dugu mezu hori bidaltzen, baina beraiek jasotzen dutena potenteki, eta nik uste dut ere guraso asko transmititzen duna potenteki da, kontuz. Eta asko jasotzen, hori niri asko... Bai, baina hori ere nahiko histeriko izan da, ez? Bai, egia da, nahi. Goizeko 3 bueltatu... Elkarrekin, eta deitu, edo, eske, bete egun da beldurra. Hori, beldurra paralizatzaia ez da pedagogikoa horregatik, gure ustez, eta ja pixkat zentratzea aldera, ez? Honen aurrean zer, ez? Bueno, evidentemente, lehen aipatu dut, helduokin behar dugu revisio potente bat. Eta batez ere nola... Zan nahi dut, sexu hezkuntzaz ari garenean, ez? Beti jartze ditugu aurrak edo gazteak heldu zentrismo horretatik objektu bezala. Ez ditugu subjektu bezala ikusten, ez digu aitortzen dakaten agentzia. Orduan, objektu edo objektibizazio horretatik egiten duguna da, nolabait, hezkuntza prozesu guztiak zentratu horren bueltan, eta nola egin behaiek, bide laguntzeko tabar, baino ahaztuta gu izango garela hor ere parte aktibo bat, izan behar garela, izan ere,
eta sexu hezkuntza ari garenean guk ere behar dugula nolabaiteko etengabeko errebisio bat, eta galdetu buruari nola bizi dugun gorputza, gure generoa, gure harremanak nola erekitzen ditugun, ze oso modu argian maigaineratu dezakegu diskurtso bat gure etxean, sofan etzan da lasai eta eroso gure aurrekin, baina diskurtsoak oso errezak dira, gero gure aurrek ikusiko gaituzte gainontzeko pertsonekin harremantzen eta kontrasankorra izan daiteke, gure mezua, ez? Orduan, hor, ez? Osea, ze puntu arte garen eredu hontan, eredu gara etengabe. Baina, klaro, tabua denean sexua, igual ez dugu gure burua ikusten eredu gisa, edo ez gara kapazak, edo bai garela kapazak aurrak eramateko zea ondartzan udizta batera, baina gero etxean gaude tapatuta onarte. Ez? Edo sartzen ez komunera eta kisketa jarri, edo olako gauzek egitute egunerokoan. Ere, batutan kaka egiteko bakarrik, noiz bait. Bai, segurazki baietz, baina esan duena bai. Bai, ez dela txiki horiek. Ez den beste dialektia baizik eta mimetika, ez? Eta dela zer zu nola jokatzen duzuna. Bai, hori da. Eta helduen arteko harremanak zertan oinarritzen diren. Claro, ari banaiz nire semeari debekatzen pornografia, ez, kontsumitzea. Baina gero ninago harreman batean, nire bikotarekin oso toksikoa dena, dominazio, sumisio logika hori oso presente dagoena etengabe, genero arrakala edo desbenitasun hori etengabe dagoena, a ber, mesedez, ez? Zaila dala onartzea, zaila dala lanketa bat egitea, argita garbi. Baina, bueno, horretik lehenik eta behin, hori, gure sexualitatea erakatu, eta hortik ateratzen ditugun ondorioak, aurre eta gazteekin ere, eta gure beldurra batez ere, nik uste hori dela importantena. Aurre eta gazteak daude galduta orokorrean, bai? Baina sexualitatea dagokenez bereziki. Ez? Batez ere nerabeak galdera asko dazkate. Eta galdera horiek nolabait bihurtu egiten dira beldurretan. Ez daukate erantzunik. Behin informazio iturri nagusia da, ez bada Google, da TikTok, edo da pornografia. Orduan gu horrez bagaude, eta gu horre egoteko ez gara izan behar bakarrik datu zientifiko edo objektibo baten erakusle hutsa baizik eta sartu behar gara lokatzetara. Eta aitortu zintzu dian gure beldurrak, zintzuk izan ziren, gure nera bezaroan. Ez dakit, irakasle batek egunero konpartitzen du zein dan bere autoestima ikaslekin. Bere egoera emozionala zein dan ikaslekin. Ez, irakaslea daude deshumanizatuak. Ez? Zergatik behi delako langileak. Se deben a, ez? Osea, behaiek lan egite dute nerabentzako, ez nerabekin. Ez? Orduan ez dute konpartitzen hori guztia. Gero publiko eta pribatua oso markatu daukagu, hezkuntza formalean, ez formalean, informalean igual ezen beste, bueno, baina pribatuta eta publikoarenak ere eragiten du, hortan, ez? Horren, nola nahi dugu modu organiko batean sexualitatearen gaia lantzea, ez? Eta nola lortuko dugu, erreprodukzio horretatik edo gaixotasunen gaietik, ez, pixkate baditzea eta beste gai batzuk landu. Nola lortzen da hori? Nola izan organiko? Pues jarri behar dugu. Eta izan ere niretzat oso paradogikoa da eta kezkagarria, ez? Osea, gurasoak edo orokorrean, ez? Edo zein hezkuntza proiektu bat azten duzunean, zenbatera gauden prest, hainbat gauza arriskatzeko, batez ere ekonomikoak direnean, ez? Osea, zaude proiektu baten alde, atope, ez? Seme-alabak nahi ditugu, berdin dit bikotean, 3 pertsona artean, komunitate berdin dit, ez? Hor arriskua pilo bat hartzen dira ekonomikoki, ez bada etxea erosi, izango da ez dakit zer, baliabide ekonomiko barritugu, eta hor, badauzkagu beldurrak, baina zeren izenean goaz aurrera, proiektuaren izenean, ez? Arrisku hauek hartu ditugu. Baina ekonomikoak, gero arrisku pertsonalak hartzeko kapazak igual bagara, baina hor blokeo asko daude. Eta nire ustez, hau bai dela gai bat, hoietako bat, izan barko litzatekena, zentrala arrisku hartzeko. Eta arriskua da zaurgarri izatea, zentzu hortan, aitortzea zure burua gizaki bezala, gizaki sexuatu bezala, eta aitortzea batez ere aurrak eta gazteak gizaki sexuatu bezala. Osea, ez dira aingeruak. Ez dira ingiruak. Eta orduan gabiltza ezten, hori, beldur horretan, papatean iristen danera bezaroa, eta eskasiko dira foiatzen. Bueno, que problemon.
Eta pilota pasatzen dut beste, ez? Bai, eta sortze ditugun narratibak horti dijoazte, ez? Gaur egun sortzen ari den narratiba da, gero eta lehenago azten dira pornografia kontsumitzen. Ez, titularra ez da hori. Titularra da, gero eta beranduago ari dira sexu hezkuntza jasotzen. Hori da titularra. Ez? Pornografiagatik gero eta eraso sexual gehiago ematen ari dira. Ez, eske eraso sexualen ardura doka erasotzaileak, ez bitarteko erotiko batek. Ez? Osea, nondik sortzen ditugun narratibak importantea da, eta nondik sortzen dugun narratiba horrek asko zaten du, batez ere, hori ez, zertara gauden prest eta zertara ez. Eta nun ari garen jartzen fokoa, edo zer nahi dugun nolabait estali alfombra azpian. Eta estali nahi duguna da, azken finean, gure sexualitate propioa, horren bizipena, eta horren bueltan dazkagun kezkak, ere bai. Bueno, uste dut pasagarela ja denboraz pila bat, baina ez dakit, zerbait nahiko zenokena antzigabe utzi edo azken zerbait. Mila gauza, ez? Bai. Galdera ugari egiteke, baina... Igual, bai, esango nuke, ezin dugula, pornografia dela bitarteko bat. Bai? Eta edo zer gauzarekin gertatzen den bezala, edozer produkto kontsumitzerako garaian ezi behar ditugula haurrak eta gazteak kontsumo horri begira. Eta hor jarri fokoa. Ezen beste produktuan. Ez? Eta nik beti jartzen dut, adibide berdina, paralelismo moduko bat jartzen dut. Hitz egiten dugunean janari azkarraz, bai? Fast food delako hori, izan dugu txarra da. Ez? Pornografia txarra da, galdera entzuten dugun bezala, horren inguruan ere, fast food hori txarra da. Bueno, zer da fast food? Ze fast food izan daiteke McDonald's, edo fast food izan daiteke supermerkatuan erosten dezun, entxalada preparatu egitako bat. Ezin dira parekatu. Bata da McDonald's, beste bada entxalada bat. Biak sartzen dira fast food kategoria horren baitan. Ez? Nutrizionalki ezin dituzu parekatu. Eske segurazki, sartzen garenean, beste, askotan ere hitz egiten dugunean intersekzionalitateaz, segurazki sartzen garenean beste ardatz batzuk ikustera eta klase ikuspegia txertatzen dugunean, segurazki McDonald'si esker familia askok badaukate zer eraman ahora. Euro batean dagoela hamburguesa. Entxaladak aldiz balio ditu 5 euro. Eta oso sanoa da. Orduan, zer da txarra, zer da ona, ezin dugu bakarrik oinarritu lektura, oso gainazeleko lektura batean edo irakurketa batean, eta ere gutxiago produktu batean edo objektu batean. Egin behar dugu, irakurketa sakonago bat eta estrukturalago bat. Eta hori esan behar nuena. Ez kasi nada. Mila eskerri bai. Zuei, eta placer bat beti. Beste bat eman aukera jarraitzeko. Ziten. Muixo bat.